eta horregaitik eskatzen dugu. Boto eraginkorra, ez boto utila, utila ere, baina eraginkorra, zen eta berriro esango dugu. Hemen, ego euskal herrian, aukera bakarra dago eskubiei diskutatzeko hegemonia instituzional eta politikoa. Eta hori euskal herria bildu da, hau ez doa sigla politikoen leia batetatik, hau politika publikoen inguruko eztabaida bada, Eta momentu honetan, eskubiei, Eskubiei aurre egin dezaioken opzio bakarra Euskal Herria bildu korda du. Eta horregatik eskatzen dugu botoa. Alkilerrak topatzeko, beste bizitza politika egiteko, beste politika industrial bat egiteko, Euskara eta Euskal Kulturaaren defensa bestera batetara egiteko, korrupzioari ateakisteko, korrupzioari ateakisteko, transizio energetikoari aurre egiteko, guzti horretarako eskatzen dugu gu botoa. Ez dugu guretzat eskatzen ez dugu gure sigla, erosigla batetarako eskatzen, eskatzen dugu, proiektu herritar batentzat herri hau hobetzeko. <laughs> Horregatik esaten dizuet, hogeta sortzian gau magiko bat eraikiko dugu Si urnáis torretas, el 28 vamos a ser más, con absoluta seguridad, por mucho que les pese a algunos. Y vamos a ser más en el conjunto del país, incluida la Rioja Alavesa, que no sé si sabéis, pero forma parte de Euskal Herria. Además nos han anunciado que queremos invadir Francia. De momento tampoco nos hemos arrancado con tanto, pero bueno, todo llegará. Pero frente a la ignorancia, y hay un dicho de un poeta español que se llama Antonio Machado, que viene al cuento, que dijo una vez aquello de Castilla desprecia cuanto ignora, Castilla desprecia cuanto ignora.